Hainbat garaietan, ikerketa, eta zenon duke, iaia, frankismaren amaieran sortu ziren abertzaletasunaren inguruko, ikerlari berriak eta zentratu ziren asko, azera, horretan, ez, dintzen ere, abertzaletasunean, baina abertzaletasuna horretuta, PNV eta hortik eratorritakoak, eta garapenak, eta bat, eta hainbat alderdi oso ilun, gertu ziren, eta beste, bestasun artean, sindikalintzaren, nire ustez hor, itxunen abariak, Zortunda horretatik guri argitaletxe bezala, bereziki posgarria egiten zaigu horretan lagundu bat izatea, ez? Eta entzun ere beste kontu bat egatik, bera da gaur Jose Mari Esparza argitaletxe zuzendaria dan, hemen ezin dira zagotea, ze bera kontatuko luken hori atxera parta maia batean sindikalintzatik eratorria, ez? Entzun ere bera eta Juan Jomarko luzuria batik alde egin zuten arako kakatorren batekin argitaletxea eta baiara eraman alizateko eta egintzeko. Zut horretan, langile mugimenduari lotutako edo zer gauz argitaletzen dugunean, guretzat diot, baina